Pepi Berasategi, kaixo, egunon. Egunon. Zer modu zaude, Pepi? Bueno, urduri, baino posik. Sorpresa handia izan dua, lenguan haitu gendun, lenguan abisatu zigonean eintzan zenarro, nola aita azalduan. Eta sorpresa izugarrizko izan dua. Eta ordu momentu bortan, nire jarri nintzen da, mareatu bez, lain nintzen da, orduan zon, hiloa, ametz, handa zanion, hartu zazuzuk enkargu basatean niz niz gauza. Ezke, ezeit, dana bat, hasi hoe itxeiten da, Urduri jarri zinen. urdurik eta bizkan bat zeatu ere bai. Zorabiatu ere bai egin zinen pixka Eta bat. orduan esan zuen, eta orduan da esan zunean, aita azaldua eta bai, oi hartzunen. Eta berze sorpresa, zenek espero zuen, nik urteokin jone ez nun espero. Pepi, zuk 88 urte dituzu. Bai. Eta 87 urteren ondoren aita, zuen Bai. aita, Hipolito Berasategi, Bai. aurkitu egin dute. Bai, Non esan duzu oi hartzunen? oi hartzunen. Telefono zeman zizun abisua, intzan zen Bai. Esto, gio, itzintzunian da hoi da, eta dana, zatuta, beak, aintzane zatuta, oain nola zatu, eta oain gauzak nahi deu egin, eta nola atatzean. Zer sentitu zenuen, momentu hortan esan duzu, zorabioa iaia, baina zorabio hori pasazenean, barruan, zer duzu? Honei aurrena. Honei. Ilobarekin etorri Adora, zara, antzan, urruti zeon. Adur, notiziona. Zer, aita saldua, ez da egite izango. Beak heldu ziten, konturatu zan. Poza orduan. Bai, ikaragarrizkoa izan duzan. Ikaragarrizkoa, gehatzalde guzien emozionatu eta danak. Zati, zenek esan bihartzun, nik aita ezautu behar nula. Bueno, ez dut ezautu, baino behautzako, ezurrako, dan bezala. Pepizuk urtebete zeneukanean, galdu zenuten aitaren pista, 36ko urrian atxilotu zuten, eta Ondarretako espetxean sartu zuten preso. Ama joaten zen, egunero joaten zen, jatekoa eta erropa eramatera, eta 36ko azaroaren 7ko bisitan, poliziek esan zioten, senarra etzegoela, ja, askatu zutela. Baina aita etzen etxean azaldu. Ez da gehiago saldu. Hortik aurrerakoak zuri nola kontatu dizkizute, Hortik aurrena, 29 zan, osteuna, anaia eskolan ibiltze zan, eta jaizun. Eta egun hartan, hartu zigun bilo, eta jonginan Andres dira bizitan, momentu bortan. Geara bizitza, baino. Momentu bortan. Eta etxea juntzanian, esto aldamenekoak, Josepa, zer disgusta hondi eman bizut, eta zeba, polizia eman dute Ondarretara, juntzaitia utzi umiak hemen, eta zu juntzaitia ara. Eta bai, eta etorri zan handikan esaten, baiatzan txola, afarilla eta manta. Oen ez egitena, beak ez zuzen esan zion, ja, ez da inola izan duzan. Eta orduan ja zehatu eta aldameneko Isabelek kasin txigungu eta, dana hola. Ama joan zen, espetxera, zuek bizilagunarekin utzita. Afarillakin da danakin da, bitartian aldameneko Isabelek guri atenditu zigun. Bai. Zordon umea zinen, 2 urte bete gabeak. Bai, 21 hilabete. 21 hilabete, pentsa. Orain kontantzen ari zaren guztia, amak zuri nola kontatu zizun? Momentu boitan etzun hola kontatu, geho, pizkata onditzen jonginan nian, kontatzezun. Eta ni goatzen izena gehiena da, 6 bat urteo ez da izango nitun, jaskolako gauzak eta hoi, hemen zein da nere aita. Eta aman erantzuna izan duzan, nerrez, esan duzan, zure aita hilda dago. Eta orduan ana ja, genio txarrakin etorri izan da zantzun, gure aita ez dago hilda. Gure aita poliziak hildu Frankok hainduta. Ja, hortikan pixkat astean astutzen. Eta gero gauza hoi. Eta gero hartu zuenean, eta ja izkutatu zanean, amak juntzan aitan amangana. Lasarten bizi zen. Eta juntzan arrengana. Eta arrek esan zion, miserikordian sartzeko. Eta nere amak... Zuta anaia miserikordian sartzeko. Miserikordian sartzeko. Eta orduan amak esan zion, eskarrik asko, bizkubok
hola zeitezun, bizko balin baitut laneako, neumiek ez jongo. Hoi beste gotei da, bueno, aldunak alduna iteu. Baina hemen ez da besteik. Eta geho ja zehatu, eta geho oso frailiare oso gaiztua. Oso gaiztua portatu zen. Zatigan, arrek esan zion, bueno, nik euskera esango baino, arrek esan zion, behin ere ez zue jakingo zuek, nundon nera naia enterratu ba. Eta arre bainetzun esaten. Osea, ez dakik zerbait bazekin, oetzekin. Haino enterratu esaten. Eta enterratu besta esan behar. Ne launatek oindala bihurti hiltzan, eta arrek esan ziten, esan behar da bota eta beti guain, norbait egitze, ez esan enterratuta. Dan esan behar da bota eta nun den, ez dakiu. Eta ze gertatu zenez jakiteak, eta batez ere, gorpurik ez izateak, mina, areagotu egiten aldu? Mina ikaragarrizkoa. Ez da bakarrik, gehote zinean kalian, eta ze burlak, eta ze gauzak, eta dendetan bertan, zein nahi dezuta, osea, dana desprezioa, dana. Eta ni artean eskolan hasi gabe nintzen, baina ana jaia eskola jute zan, eta arrei, zen edezu egorrik, embrujatuta zaude eta ze demoninoa daukazu eta, osea, ikaragarrizko burlak. Eta azkenean ama juntzan maizu bengan ezatea, nezemi ez dator, horta, nezemi estudiatzea dator, eta estudiatu inbierdu nezemiak. Eta ja hor, bizkakar, baina ona jai eskolan ikaragarrizkoa pasauze ziren. Bai. Bilaritu zineten, baita Franco hilondorenean ere, ate guztiak itxi, zizkizueten. Bai, zatikan gu ginala despreziatu eta ez dakiz zer da, oza, gorra izan dua. Sentsazioa izan da nik usteet pixkat, bai indala saiakera eta hola, baina ez diala jarri benetako indarrak eta lehenoko galderaren arira ez, igual, esaten nion kideari ez, azkenan, guri urruti galitu zaigula eta ez degula ezagutu birraitona, baina bai izan dela min bat transmititu zaiguna eta nabaritzen degula. Adurrari daizketan, Pepiren hiloba eta gaur Pepirekin batera etorri dena, bai. Transmititu zaigun min hori, azkenan bai ikusten genula beharrezkoa ez, albista jaso genuen bai da, denak emozionatuta gauden azkenan, egunerokan hitz egindako zerbait izan da kontatu digutena. Eta igual behaiek euki duten isiltasun hori saiatu diala guri ez delarazten eta kontatzen. Eske zintzen kontatu? Zatikan, eusentokita junda da, launekin junda, eta nun, ez da den boskoik, telebizion ez da nun nahitu nun. Eske zintzen hitzein zatikan, baten bat igual, periodikoa baleo letzen bezala ibiltzezala pasietzen. Eta entzuten nola itzitezen duen, eta ze itzitezen duen. Ez da den boskoik, eta orduan konturatu naiz, ez da den boskoik, konturatu naiz, horrengatikan, jute zinean hortik aurrea, eta dana isilik. Dana isilik. Osa, bizimoda gorra izan dua. Gorra. Zuek, orain arte, aita Hernanin fusilatu zutela uste izan duzue? Bai, amak ala esatezun. Ta panela handi bat basonan, da, kejatu ginen, zertako bota zenua. Tan izan asko zen, eta tartian nere itanare atatze zan. Tegan, zan berdia, eta izenak, eta odolez betia dana, Dana. Ta hau, 3 urte, pizka geze igual, baina, nik ikusi jada. Han homenajetin ziguenean, ikusi gendun dana. Dana. Aste honetan jaso dugu albistea, jaso duzue albistea. Oihartzungo iragorri inguruan exekutatutakoen gorpuzkinak 1960 herriko hilerrian bota zituzten Peña Gantxegi arkitektuaren oroimeneko frontoia Ilobi monumentuan, Arantzadi Zientzia Elkarteak atera egin zituen 2021 eta zuk zeuk emandako deneari esker jakin dute zure aita Hipolito Berasategi ere tartean zela. Bai. DNA zeuk emanda, lagina zeuk emanda. Hauko zea intzaten neire, eta eska esate zuen, etzula balio, bueno, hori mendo, baki honek, etzula balio. Eta geho, ez da inola, obentzak juntzian da, zozer intzen duen, ez? Eski gertatzen ari dana pixka da, ondorengo gehienak hiltzen ari dela, eta orduan berez, gehiago
koinzitzen dula, semearena izan balitz, orduan zailtasun asko zaudela beraren arekin bakarrik, orduan inbarra izan zizkioten, Hipolitoren anaiaren seme bati, gure izebei, bilo behi bai, eta horrekin pixkat guztiekin lortu dutez, orain dago arazoa hori da, igual aurkitzen nahi diala gorpuzkin edo asko, baino ondorengo asko ere hilda dudenez, zaila ADN frogako inziditza. Pepi, aita topatu dute. Izan doa pausa ondila, eta, larun batotan ez, eta urrungoan ekarriko de udaletxea. Orain zein duzu, bere gorpuzkinekin? Momentuz pentsatu deu, etxean euki, zatigan, nahi deun mendin botatzea. Eta orduan arbola bat jarri, eta han segitu, baina ez dakik unun, zatigan, karo, ni nahi dut, tokila bastante gertu nire juteko ikustea. Eta geho, esan dio, ni iskutatzen izan eunian, bota nazuen nahi tadun tokin, Marko bat, atzese jak ez deten ez autu, eta ez deten ez erre egin, behonduan nahi dut. Ez deten ez autu, eta baino behonduan betire ez dakit. Eta orduan, segurazkona, etxe ekarriko deu, eta pentsatze deunian, aber nun ite deun. Baina honik goi, eta geho, oke esan du, ite deun tokin, behake han nahi duela. Pepi Berasategi, eskerrik asko, gaur zuen historia kontatzera faktoriara etortzegatik. Frailiare jolen, ze gaizki portatu zan. Baina, en fin, pasa zan da... Arkitu du aita, eta bea bezala, hemen dikan eskerrak emate jo dana ingaituen bezala, eta be izenian da danen izenian, asaltzeian danak familiarren gana. Oixe, eta eskerrik asko.